Ba, bueno, atzo bezala, egia esan da. Beroan egindako deklarazioak eta analisiak gaur nahiko antzeko egite ditut. Egia esan da nahiko balorazio txarra egiten dut orokorrean urte honetan, ze, bueno, egon naiz une oro buelta ematen egoerari, obeintza saiatzen psikologikoki, bueno, tresnak gutxi gora bera behar bezala jartzen, baina, bueno, naiz gai izan, eta azken momentura arte egon naiz, bueno, nire barne horrekin lehiatzen. Ez dakit non dagoen arazoa, ia esan da, eta, bueno, nik uste analisi sakon bat merezi dugula egoerari behar bezala azalpen bat emateko, baina bai, argi dagoena bada hori, ba. Azkenean entrenamendutan ondo sentitzen nintzela, baina ez dudala gaitasun ura izan, gero benetan pistan trasladatzeko, beraz, bueno, oraindik an, ba bueno, psikologikoki pixkat ahula gaude, emozio puntu horrekin, orduan, hori, azkenean ez da gaurko edo atzoko egoera bat, baizik eta, bueno, bi, hiru, inkluso lau hilabete hauetan, bizi izan dugun egoera berri baten ondorio da emaitza, ez? Azkenean, bagenekien nola ginen fisikoki, baina baita ere bagenekien nolari ginen kompetitzen psikologikoki, edo nolako egoera edo nolako joera izaten ari genuen kompetizioetan. Beraz, zaila da azken momentu hauetan eta maila handiko kompetizio hauetan buelta ematea egoera horri, eta bueno, hori izan zen gure helburua, baina ez genuen. Argi daukat baita ere, konfiantza hura berreskuratzen dela, erraza ez dela, baina noski hori dela nire hurrengo pausua, eta bueno, hainbat erraminta edo laguntza ditudala mailaren gainean, beraz, hori, lasai nago zentzu horretan, enago agobiatuta horrekin, baina bueno, gehiegi egon naiz pentsatzen, gehiegi eman ditut, ohean edo bakarrik buelta ematen egoerari, buelta ematen zer zen egin behar nuena, zerez, zer nolako arriskuak nituen aurrean, beraz, igual, kontzientzia gehiago eman diot egoerari, eta zentzu horretan, igual, abiadurazko proba batean hori ez da ona. Evoluzio nahiko berezia izan da, nire azken bi aurte hauetan, azkenean, ez dakit nola definitu, baina abiadura handiko prozesu bat izan da. Orokorrean ez dugu izan denbora lasai hartzeko eta behar bezala barneratzeko egoera. Sentitzen dut, nolabait, izan dudala oso egoera, profesionalki oso garapen azkarra, eta urte batetik bestera egoera asko aldatu dela, ez? Onerako eta txarrerako. Beraz, hori behar bezala oinarri bezala hartzeko eta nolabait barneratzeko eta gusunarketa oso sakon bat egiteko bazaila da. Ez dugu nolabait atxeden bat hartu egoeraz disfrutatzeko eta egoera behar bezala sufritzeko, ez? Une oro egon gara oso egoera kanbiante batekin eta horren adieraz lehik onena da azken hiru hauen gora bera horiek. Pena mateiala behar bezala ez disfrutatzea, baina oso simple da, kirolari ontzat disfrutatzea da ondo egitea. Nik uste ez baduzu pistan ondo egiten ez zarela disfrutatzen ari.